Epaia ez da behin betikoa, 10 eguneko epean errekurritu daiteke, baina Xabier Aierdik lasaitu hartu du Bilboko epaitegiaren erabakia jakin duenean. Ba, asko sobeto zagozela sentitzen zarela, ezta? Ze jakin badakizu zer egin duzu, badakizu ez duzula ezer irregularik egin, ezta? Aierdi eta Enrique Antolin lankidea, EHUko irakasleak biak, orain bi aste joan ziren akusatu moduan deklaratzera. Prebarikazio administratiboa egotzi zieten unibertsitatean matrikulatuta zeuden bi etakide deportaturi ikasten usteagatik. Absolbitu dituen epaiak dio, ez dagoela deliturik egin zutela berresten duen frogarik. Ez objektiboa, ez subjektiboa. Kontua da, zer kirabazten zuen ba, epai juridikoak edo epai politikoak, ez da? Testimonio guztietan edo gehienetan ikusi da, ba, bueno, ba, normal azala, arrunta zela, unibertsitatean mundu guztiak zekiela, eta orduan ez zela gauza arraro bat montaz ezaketena biodiru pertsonak. Hain zuzen, Euskal Herriko Unibertsitateak poza azaldu du epaiak bi irakasleen lan ona babesten duelako, eta aldi berean baita unibertsitatearena ere. Hori gauza guztien gainetik eskertzekoa da, ez da? Ez da trantze xamurra izan, baina indargarria izan da dio Aierdik jasotako babesa. Unibertsitate barnetik jasotakoa, agintariena eta herritarrena esan du.